Anderrek kirol edo jolas berri bat erakutsiko digu. Adi egon oso polita da eta. Aurrera, Ander! Kaixo Bakarne, kaixo ikusentzuleok. Gaur jolas polit bat erakutsi nahi dizuet. Kuadroaren jolasa deitzen da, eta oso erraza da. Nirekin dago Jon, eta bion artean azalduko dizuegu jolasa. Lehenengo, zer behar dugun ikusiko dugu. Aurrera, Jon! Jokalari bakoitzak gauza hauek behar ditu. Takoi bat honelakoa. Kromoak. Eta jolas eremua marrasteko klariona behar dugu. Listo? Ozen jolastera. Hementxe jolastuko dugu. Ea ba, jolas eremua marraztuko dugu. Lehen da bizi, kuadroa marraztuko dugu lurrean. Ea, Jon, marraz ezazu kuadroa. Ez, ez! Handiagoa, asko zer handiagoa. Orain, kuadro barruan, bakoitzak, zeina kromo jarriko ditu. Orain, abia.com marra marraztuko dugu. Gutxi gora bera, hementxe. Ea, Jon, marraztu hasierako marra. Listo, dagoeneko jolas eremua prest dago. Helburua kromoak kuadrotik ateratzea da. Takoia jaurti eta kromoak ateratzen badituzu, kromoak zuretzat eta gainera jaurtitzen jarraitzen duzu. Horrela utxegin arte. Hori bai, takoia kuadroaren barruan gelditzen bazaizu, kuadroko kromo guztia galtzen dituzu. Ulertu alduzue, bai? Gutxi gora bera bilarrean bezala, ezta? Bai, Jon, bilarrean bezala. Orain nor hasiko den erabakiko dugu. Dona, dona, kato, na, zuto, ondoa, naito, na, kaletik, kanpora, tun, tu, na. Zu hasten zara, Jon. Politia jolasa ez da, eta erreza. Badakizue, hartu takoi bat, klariona, kromoak eta jolastera. Ni oraintxe bertan noa, urrengora arte beraz.